Gabon eta ongi etorri beste behin Gazteako Twitchera. Gazteako Twitcha plastikozko bilgarria kendu berritan dagoen Twitcha eta hemendik aurrera oso presente izango duzuena bide batez. Eta, karo, non gauden? Donostiako zinemaldian. Utzeko dazua segundo bat, Gazteako Instan esan beharra daukat zuzenean gaudela. Bakizuen nola den hau, ez da, ja Twitchen gaude, Insta ere martxan dago, baina abisatu beharra daukat, Twitchen gaudela eta jende antera da dila. Aitu nazen kontraseina. Xordik utzi didala. Bueno, esan altuan. Markatuko dugu, grabatuko dugu hau, oraintxe bertan nire mobilarekin hobesan da. Aizue, zuzenean gaude, sartu Gazteako Twitch kontuan eta jarraitu Euskal Zinemaren gala zuzenean. Hemen, lotura honetan, bale? Jarraitu. Donostiako zinemaldia martxan dela eta horrekin batera gaur Euskal Zinemaren gala ospatuko da eta hemen Twitch bidez esklusiban jarraitu dezakezue hori guztia. Ze ETBk emango du, telebistak emango du emisio hau, baina telebistakoa gero ikusiko duzue. Hau da, gala zuzenean hemen Twitchen bakarrik jarraitzeko aukera izango duzue eta gainera gala hori hemen komentatuko dugu denbora errealean. Hemen gertatzen den guztia, Victoria Eugenian, zuengana bidaliko dugulako Twitch bidez, sofa ederra hauetan begira, ze polita jarri duguten. Eta hemen eseriko dira gure gonbidatu guztiak. Ez hori bakarrik, alfombra gorrian martxan daukagu dagoeneko, ze Euskal Zinemaren galan Euskal aktore asko, sortzaile asko izango ditugu, eta hoiekin hitz egiteko aukera ere hemen sortuko da, Twitch berezi hontan. Eta ez ahaztu, hemen txata duzuela baita, gure txata ere martxan dela, eta zuek ere zuen iruzkinak, zuen komentarioak dena jar dezakezuela guk irakurtzeko, txekeatzeko, eta elkarrekin hemen tertulian egoteko. Ze hemen gertatzen dena, zuen etxeetan ere, zuek jarraitu dezakezue eta parte hartu dezakezue. Bueno, zenbat gauza pasa den aurreko asteko irekiera ekitalditik, hau boragine bada, hau da tsunami bat, gonbidatu piloa, izar piloa, Donostia saria lehenengoa ere banatu da, eta gaur iritsi da baita bigarren Donostia saria. Ez dakigu nondik hasi ere, ze paraleloan gauza asko gertatzen da Donostiako zinemaldian. Eta esandakoa, hau guztia, gaurko gau berezi hau, segituen hasiko da gala hori zazpiterdiak aldera, gala hori Euskal Zinemaren gala da eta jarraian pelikula garrantzitsu bat aurkeztuko da. Gelditasuna ekaitzean izeneko pelikula, Loreto Mauleon protagonista duena, eta gonbidatu horiek guztiak hemen ikusiko dituzue, beraz. Ez galdu gaurko Twitcha ezinbestekoa delako, eta, karo, halako Twitch batean zinemaldi ardatze denean, gonbidatuak ere adituak izan behar dira, eta gurekin da, gure zinema aditua, telesail aditua, Gaizka Izagirre, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ibon. Zer modu zaude? Oso ondo eta oso lasai eta oso gustora. Bueno, ibuprofeno hartu duzu ja, Gaizka. Bai, hori kontatuko dugu. Bai, etorri naiz pixkat, badakizu zuk ondo esan duzu moduan hau zinemaldia izan dela tsunami bat, bizigia ez dakit erritmo etengabean, alde batetik bestera, Maria Kristinatik ona, bueno, Maria Kristina gutxi zapatzen dut. Gutxi, baina Victoria Eugeniatik ursalera, orduan, behintzat aukera hau lasai ordubetez, o 2 ordu dana alakoa hitz egiteko lasai, niretzako ja bada plazerra eta da terapia moduko bat. Claro, Gaizka etorri da pelikula bat ikustetik, gero beste bat ikustera joango da, bihar beste hainbeste, eta horrela, larunbateko itxiera ekitaldira arte. Itxiera ekitaldi hori ere Twitch bidez emango dugu, larunbatean bertan, beraz, ez galdu aukera hori baita, beste modu batean zinemaldia jarraitzeko. Bueno, gaur gaueko Euskal Zinemaren gala hontan bi aurkezle izango dira, Aitziber Garmendia, Jon Plazaola, ikusi ditugu txoko guztietan prentsa dendenarik bakaso egiten, eta horiek ere ikusiko ditugu taula gainean. Eta zuzeneko musika ere egongo da, Izaro izango da taula gainean baita gaur pare bat kantu eskaintzen, eta hori hemen jarretuko duzue esklusiban, ze esan dut ja, telebistakoa gero gauen emango dutela, eta primizia hemen daukagula Gazteako Twitchen, beraz, jarraitu. Eta gehiago esango dut, zozketa bat ere martxan daukagu, aurreko asteko ostiraletik, Tabakalerako bideorekin batera egiten dugunez Twitch hau, Gaztea eta Tabakalerako bideok elkarlanen egindako kolaborazioa da hau, Tabakalerak berak halako sari bat jartzen du mahai gainean, lote bat, pak zoragarri bat, kamisetarekin, katiluarekin, tote bag batekin, pak hori xebera lor dezakezu, gaur bertan baita ere, parte hartuta, irabazlea larun batean emango dugu, baina hasi parte hartzen, esan nahi duzula Tabakalerako bideoko lote hori hemen txatean, apuntatuko dugu zure izena, eta irabazlea larun bateko itxiera ekitaldeko Twitchean iragarriko dugu, beraz, apuntatu ja zuen txatean, eta jarri galderak, jarri nahi duzuena, Gaizkak bere bizitza personalaren kontatuko du Twitcheko txataren bidez. Eta Joseba Usabiak beti errepikatzen duen zerbait, ez zaiola etengabe peloteoa gustatzen, orduan, venga,
kritikari, iruzkinak, gauza pertsona edo zer gauza, baina idatzi. Bai, esan du gaizka Joseba Usabiaga ez dago gaurko pelikulan, gero emango den pelikulan, baina El Basko pelikulan badago, eta Joseba Usabiaga gonbidatu gisa ere izango dugu, jakina Euskal Zinemaren gala izan da, bera hemen izango da. Gainera, ikusi dugu ja txatean jarri duzuela galdera bat, Zitalko jarri digu, El Basko ikusi alduzue? Nik ez, baina gaizkak bai. Bai, Zitalkoren galdera hori ez dakit intentzio honakin joango den, baina bai ikusi dut. Eta gainera eskertzen dut, El Basko bezalako pelikulak zinemaldia intenso baten barruan egotea. Zeleno, honen aurretik egon geha kameraz kanpo hitz egiten. Eta iruditzen zait badela zinemaldi bat, hau eta edozein, pelikula oso intensoak ikuste ditugu, oso dramatikoak, ilunak. Normala da, ez? Azkenan, zinegile bakoitza dator bere barruko ezin egon guztiek askatzea eta, zinemaren bidez kontatu nahi ditu, ez? Baina nik humorezko pelikulak eta komediak falta motatzen ditut. Eta, iluntasun horren artean, El Basko bezalako pelikula atseginak ikustea ondo dago. Egia da dena den, eta hau lagunekin eta hitz egiten, ez dela komedia huts bat, ze dramatik ere badu, eta jende askori hori da gehien harritu diena, ez? Drama puntu hori badu, ez dakit lenguan aipatu zuten hemen, ez? Bai, Miren Arrieta eta Joldik. Hori da, badauka Malkorako tarte txiki bat. Orduan, urtean zehar solte ikusteko noski, baina holako zinemaldi batean, non ikuste ditugun 30 pelikula astebetean, eta 185 drama dira, eskertzen dira holako proposamena. Eta hemendik mezua baita, zuzendariei, ordaindu psikologo bat. Ondo dago tarteka gozerek egitea, zer dena pelikuletan hor botatzea, badakit badela terapiaren parte hori, baina beste baita ikusentzulei utzi arnazte. Oso gomendio nahi buan, bai. Bueno, saiatuko gara segituan gurekin izaten El Baskoko izarrak, Joseba Usabiaga, Javi Elortegi zuzendaria ere bai, hitz egin dugu bereiarekin eta gauzak ondo bidean gurekin izango dira. Gala hasiko da 7:00, hemen emango dugu, baina lehenago zer dagoen, alfombra gorria, saltsa hori, gonbidatuak, lukak, eta norden hori guztia jarraitzen duena Twitch honetan gaztean, gure Jon Fernandez, arratsaldeon Jon! Arratsaldeon Ibon, arratsaldeon gaizkiak kaixo guzti zer modu, zartxe Twitch bitartez jarraitzen ari zareten guztiek. Mentxe gaude, esan dezuen bezala, gaur ere alfombra gorria tokatzen da, eta dagoeneko pertsonaia batzuk eta aktore batzuk ikusi ditugu, adibidez Jon Olivares, Joseba Usabiaga adibidez hemendik dagoeneko pasa dira, baita EITB-ko buruzagitza guztia ere bai, eta hementxe gaude zain, ea nor topatuko ote dugun. Dena nik kontatuko dizuet, Ibon, beraz, edozer gauza nik pasuskatuko dizuet, ea pertsona famaturen bat edo topatzen dugun gaurkoan ere, eta beraiei elkarrezketatxo bat edo zehozte iteko astirik ikusiko dugu ea badugun edo. Ados, zain geratuko gara, ze oraindik ez dago mugimendurik potxoloen alfombra gorrian, baina ikusten duzu kamerak hor daude, okarezpa naiz, 1000 akreditatutik gora daude izena eman da zinemaldian. Pentsa, ze gauza bisuala den, zen goxokitxoa den zure pelikula aurkezteko. Jon, eskerrik asko, segituen egingo dugu bat zurekin, eta horko aktore guztiak eta gertutik ikusteko aukera izango dugu. Bueno, Laster gonbidatuak gurekin, gainera esan dugu Tabakalerako bideoko lagunekin egindako movida dela Twitch hau, gaztea eta Tabakalerak elkarrekin egin duen, esango dugu, erronka dela hau, eta Laster baita Tabakalerako eduki sortzaile batzuk izango ditugu gurekin, bideoko eduki sortzaileak, hauek dira Zutan Bangeko lagunak, eta segituan hementxe eseriko dira, eta euren berri izango dugu, ea edukiak nola sortzen dituzten, ea nola moldatzen diren, eta hori guztia ezagutuko dugu oso gertutik. Nik uste dut gaizkazuk ere senala galdu duzula audiotik, ezta? Belarrikoa. Bai. Jarraituko dugu, Ez dakigu hitzetan gabiltzan edo ez, baina jarraituko dugu aurrera. Eta hitz egingo dugu zinemaldiko beste izar baten inguruan, ze Donostiako zinemaldiko 70. edizio honetan Donostia sariak ere badaude. Eta lehenengoa ja banatu da, Juliette Binoche, Frantziako aktore entzutetxu etorri da Donostiara, eta berak jaso du lehenengo Donostia saria. Karo, jende azur eta lur, bere aura argitxu horrekin, ibili delako batetik bestera Donostian zehar. Bai, egia da, Donostia zinema sari asko egon direla urteetan zehar, eta egoten dira batzuk etorri eta jun, eta ez dutela arrastoa uzten. Eta Juliette Binoche nik uste bai izango dela arrastoa uzten duen horietakoa, oso atsegina izan da, mundu guztiari kasu egiten, gorsetik ibili zen bazkaltzen hor, azken aldian denak jatetxe berdinera gerturatzen dira.
Aipatu inbarret, hemen ordaindu dute publizitatea egiteko? Ez, baina, gozain jakiteko. Bueno, zelai txikin. Zelai txiki. Norseko zelai txikin, bai. Sarrita juten dira, ia ez Penelope Cruz ere juntzan. Azken aldian asko juten dira zelai txikira, bazkaltzera. Eta Juliet Binoche ere han egon zen. Eta, bueno, esan bezala, nik uste arrasto utzi duela, oso, ez dakit, pertsona atsegina izan da. Eta Donostia saria beti izan da, ez dakit, sari bat, ez dakit, arantzatxua izan, ze, ia da berez... Badakit nondi zoa zen. Bueno, a ber, berez bi bide hartu behar ditut, hori buruz hitz egiten. Bat, maldizio modukoa dagoela, hau ez dakit dakizuen, baina berez, Bette Davisekin hasi zen pixkat maldizio hau. Donostia saria jaso, astebetera Parisko klinika batean amaitu zuen eta hil egin zen. Eta badira hor sari batzuk non jaso eta aste gutxira hil egin diren, baina hori ez duen aipatu nahi. Esan nahi nuen... Donostia saria gutxi gora bera aktoren hilerria. Ez dakit hilerria esan. Hola aipatu genezake. Bueno, egia da, baduela logika, ze berez Donostia saria ez da Oscar saria bezala, hau saritzen dena da, ibilbide bat saritzen da. Orduan, batzutan polemika egoten da, ze urte batean adibidez igual McGregorri eman zioten saria. Eta asko esaten zuten, hain gaztea eta ibilbide bat saritzen, eta bueno, hor egoten dira, puntu pixkat polemikoak, ez? Bueno. Bai, ikusiko dugu, Donostia sariak oraindik beste bat ere banatuko da, David Cronenberg zuzendaria gaur iritsi da, eta berek ere jasoko du. Eta oraintxe, uste dut, hemen direla, esan didate, txibatu didate, El Basko pelikulako lagunak gure setean direla, El Basko pelikula, ez da gaur emango den pelikula, dagoeneko estreinatu da, Donostiako zinemaldiaren irekira ekitaldian eman zelako, eta gurekin da Joseba Usabiaga aktorea, arratsaldon Joseba, eseri lasai, Nik txalotingo. Etxean bezala. Ez daizkio peloteoa gustatzen, baina txalotingo. Ez dakizu, eta Javi Elortegi zuzendaria ere bai, hortxe daukazue. Ez dakizu zeitz politak esan dituen gaizkak zuen pelikularen inguruan. Ikusi aldezu azkenean, noiz? Azkenean bai, leno. Osea, linka. Bai. Azkenean bai. Esan du gaizkak, hainbesteko drama dago karteldegian, zinemaldian, hainbeste pelikula dramatiko daude, zuen komedia horrek arnasten laguntzen duela. Hau da, zuen komedia horri esker, El Basko pelikulari esker, lortu du arnaz auspo bat hartzea eta aurrera jarraitzea. Zabakizu, hainbeste pelikula ikusita, gero maratoi hori jarraitu egin behar da. Gaizka, ezakit, bai, oso zinefiloa da, eta bakitato zuro ikusizula, asko gustatu zitzaiola, eta badakit, ze pelikula klase gustatzen zaizkion gaizkari, eta beldurra neuken El Basko ikusiko, eta egurra emango igo. Ba, ona da, iritzia. Gaine Josea badaki, egia esaten dio gala, bere garaian handiarekin etara esan izkion, osea, bai, ondo. Bai, normalian festivaletan komediak ez dira goten. Hori da. Orduan festivaletan beste mota bateko zine egoten da, eta gure pelikula hor zegoen, bueno, etorri eta zinemira estrenatuko duzu ezuek, eta etorri ginen, orduan bai dala, komedia askorik ez dagoelez eskertzen dala barreitzeko aukerak daudenean, ez? Eta gainan ikuste du, parkatu, komediatik edozein kritika edo edozer kontatu dezakezula. Eta zuentzako plan ederra baita Argentinara joatea, han errodatzea, aste batzukan pasatzea, hori ere izango da, aitzakia polita zuentzat hemendik alde egin kanpoan egon eta astetxo batzuk hortik zeharra ibiltzeko? Bai, bueno, Tolosatik ateratzeko? Bai, noski, egia da lanea junginela, 10 aste izan ziren intensok, esan, bueno, beste gai batzu zian, maskaria, restrikzioa dena, baina bai, egia esan, Mendoza ezautze hutsak, merezi izan zuen, hiri oso politxak, Kordobako provintzia bertako jendea, diaspora, egia esan esperientzia oso nahi izan ditu, bai. Ze pelikulak hori kontatzen du azken batean, ez da? Euskaldun bat bermiotarra joaten da Argentinara bizitzera, eta bertan konturatzen da, hemen dauden topiko guztiak han areagotuta daudela, hango diasporak ere nolabait hori sustatu duelako. Bai, horrela da. Eta horrela bizitzen dute eurek euskera. Eurentzako diez baskoz, eta gu ginen baskoz. Pelikulan zaten alez, rebasko. No, que yo soy rebasko. Eta, igual Morrisonen herri txiki baten egon rodatzen, etorri tipo bat eta argazki batzuekin atera ezaket. Ez que nire lehendabiziko euskalduna zuzara. Ez dut besterik ikusi. Eta eurek miresten dute pizka bat Euskal Herria. Karo, pelikula dago gaztelera zerrodatuta, eta zu bermeotarra zara. Nola izango da euskarazko bertsioa? Ze bermeoko euskara hori nola bideratuko duzu, bertsio hori guztiz desberdina da. Ze, claro, doblatuta esaten bada, denak hitz egin behar dute euskeraz.
Orduan egin duguna da, enbez de erdaldunek euskeraz ez dabeila ulertzen, oso bermiotarrez hitz egin, eta holan beste euskaldunek ez dute ulertzen. Hori askotan gertatzen zaigu. Askotan gertatzen da. Bueno, El Vasco pelikula, aurtengo arnazgunea esaten gabiltza zinemaldian, eta goxokitxo bat, komedia presente, garrantzitsua da hori, gaizkan nola, helarazi genezake gonbitea pelikula hau ikusteko. El Vasco, nola, labur bildu genezake labur-labur, kritikari baten prismatik El Vasco pelikula. Ez, iruditzait badela proposamen atsegin bat, baina lenguain Josebari aipatu nion, lagunen artean eta komentatzen, jende askok ez du espero duen puntu dramatiko hori edo. Eta nik uste oso ondo orekatua dagoela, drama eta humoraren arteko uztartze hori oso orekatua dagoela. Eta hain modan dauden dramedia horiek eta nik uste honek takilan oso ondo funtzionatuko duen pelikula dela iruditzen zait, oso atsegina ikusteko, eta esaneten bezala zinemaldi baten barruan are gehiago. Eta nik kuriosidadez aurrekoan galdetu nion, baina hemen zuzenekoan galdetu nahi nion Josebari, zenbat du Josebatik, pertsonai horrek? Zuk ere aitortu izan duzu, zehala zu pixkat euskaldun prototipo hietako bat, ez? Orduan, Joseba Usabiagatik zenbat dauka pertsonaia horrek benetan? Asko. Portentai handi bat, batez ere, prototipoiek, ligatzeko garaian txarra, hitz gutxikoa, erlazioetako besarkadak emateko enaiz oso zalea. Baina isiltasunetik, txak. Hoi da, xorro Lotxati bezala aurkeztuta ondo funtzionatzen duzuzuk. Gero atzetik sartzen dugu da. Lotxati bezala merkatu ere badago ligatzeko garaia. Gero Tinderrak eta hor da, Hemen txata daukagu, Twitchen idatzi lasai asko, Joseba Usabiagarekin ebagozelako zerbait, aukara aukazue, lotxatia, igual Twitch bidezko harreman bat ere sortu diteke zerbait. Bueno, El Vasco pelikula, noiz ikusiko dugu ja pantalla guztietan, Javi? Urriaren 7tik aurrera, ongo da ja zinaretotan. Oso ondo. Zu gaurko galan bazta edo baita sari bat ematen, Joseba? Dena entzaiatu duzu ella? Bai. Aitziberrek eta Jonek, daukete pixon dina, nik interbentzio txiki bat, entzaiatu dugu. Segituen emango dugu baita emankizun hori, gala zuzenean emango dugulako hemen zuzerean Twitch honetan, beraz, nahi behar zuzek, aruntza, zuen leku hartzera, Joseba Usabiaga, Javi Elortegi, eskerrik asko, El Vasco pelikula gurekin. Eskerrik asko zeberi. Eta ziztu bizan goz, alfombra gorira, hemen baditugu famatuak, baditugu aktoreak, artistak, baina alfombra gorrian ere badugu jendea, eta hor dugu Jon Fernandez mikroa esku artean duela, hango saltxe guztia kontatzeko. Jon, arratsaldeon beste behin. Arratsaldeon Ibon, boira, hementxe gaude justo momentu honetan bertan Loreto Mauleon ari da posatzen, guapísima dao, esan beharra dao, horrela alkandora batekin, bezala, kruzatua, beltza, koleta altu batekin, eta momentu honetan, igual gurekin etorriko da Loreto. Loreto etorri nigana. Loreto, ez bator Loreto. Baina, hementxe dago baita... Zer dago, Susi Karamelorekin jo, beste behin. Ez, beida, hementxe dator Loreto. Beira, el Rubius bat egitea egiteko dugu beste lankideekin dago. Beraz, nire muturra sartuko ez. Andoni Calvo beste behin. A ver, Andoni. A ver, bai, Andoni Calvo hemen dago. Saltza guztietan sartuta, Andoni Calvo. A ver, zer zateo. Zeko aukera, gozkotik. Gero ningo zeate. Guretzat batez ere, eta ze etorkizun opa diozu Euskal Zinemari eta Euskal Zinemagintzan dabiltzan guztiei. Nik uste gero eta Euskal Zine gehiago dagoela, ez hobeago zer horregatik, baizik eta nik uste beti izan dela ona, baina orain badago nolabait espazio hartzen, ez? Bere leku hartzen, eta nik uste gero eta gehiago eukiko dela. Eta hortan lan inbeharko dugu. Mila esker. Loreto, etorrenekin momentu bat, mese. Vale. Zuzenean jarraitze dugu, ez da, Ibon? Zuzenean zaude, Jon. Eman. Kaixo, Loreto, zer modu? Oso ondo. Aizu, zorionak, aurreko ostiralen zuk zuzendu zen, aurkeztu zenun gala, eta aizu, bikain ikusi genizu. Mila esker. Zer moduzko esperin? Ondo. Baina Paco Leonekin, jolin. Berarekin oso ondo, oso muten jatorra da, eta primeran egun ginen. Bere WhatsAppa lortu duzu? Noski. Saia laguna zan. Hombre, lan egiteko bata besteari mezuak bidatzen ibili geha 3 egun jarraian, osake, bai. Bueno, eta gaur, gauza oso garrantzitsua pelikula estreinatzen duzue. Zer moduzko sentsazioa, nola da pelikula bat estreinatzea?
beti da oso emozionantea, oso zirraragarria, baina gaur bereziki ez dakit, espeziala da guretzako. Ze olako lan bat aurrera eramatea eta lagun artean eta gainera olako leku baten estreinatzeko aukera ukitzea, imaginatu. Zoragarria. Bueno, ikusiko dugu, zer moduzko kritikak, zer moduz eramaten dituzu? Kritikak beti egongo dira, da jendea gustatuko zaiona eta jendea ez zaiona gustatuko, baina hori da azkenean kultura eta hori da zinea, Orduan, espero dugu gustatzea eta ez bazaile gustatzen, zingo zaio. Mentxe dauku, baita, zure... Iñigo Gastesi. Pelikulan, ez da? Iñigo. Moduz Iñigo? Ondo, Aspaldik? Bai, aspaldiko. Iñigo, esan Twitcheko gure lagun guztiei, zergatik ezagutzen garen zu eta biok. Jendeak ez dakit, baina Iñigo eta biok ezagutzen gara. Goenkaleko ertzaina delako? Izuet, benetan ikasle zoragarria zealako. Ni bere ikaslea izan nintzen. Ze? Baita interpretazio klasek eman zizkian, bai, baina nien naiz hain urruti iritsi. Bueno, inoiz ez dakizu. Gaur pelikula berria estrenatzen dezue, eta zer moduzko sentsazio dazkat? Sentsazio oso ona. Ez dakit lehen komentatzen nuen Loretokin beste elkarrizketa baten, urduritasuna eta hoita, jolasa modun arte nahi naiz zinemaldi hau, eta jolasa gainea izugarri politi eta unkigarri ez. Azkenen euskal zinema gala, ez dautzea du txikitatik, amakin etortzen ginen honea, eta hemen estrenatzea eta lagun artean, familia artean, ez dakit ze gehiago esan ditu, gero gintoni txiki bat hartuko, eta horrekin bukatuko. Bai. Bueno, gero farra omen dago bat aplanen, jungo altzeate? Hoi da, Behartuta? Behartuta gaude. Behartuta. Orduan bertan ikusiko behar. Oso ondo. Hartuko duzu ze batea. Vale, oso ondo. Venga, sorte hon gaur gaue. Agur. Eskerrik asko lagunak. Bai. Bai. Gainera, Jon, datu bezala, bai. Norbait daukazu. Ibon, nahizue Alberto elkarrizketa bat itea? Karo, kaso jozu, Alberto Gastesi. Igual, ez esateo ez du nahi. Ez du lan. Bueno, Alberto, ze bazago de urduri alpen? Neon urduri, guain esa alfombra hau ikusi arte neon urduri, baina berpente ikusi dituzu aurpegiak gola eta... Flashak, mikrofono... Ez dut berriz pelikula bat ingo. Gate. Estena hontan aurkitu naiz da esan tal. Ez dut disfrutatzen. Nola ez dut, baina politxa da? Ez, politxa da, aretoa beteta egotea eta jendeak ja por fin ez pelikula ikustea, horretako gogopioa ditut, Ja, pelikula guain dela oso gutxi indeu, sprint bat izan da, eta gogo askokin hori ateatzeko, laberik ateatzeko eta jendeak azte esaten duen ikusteko. Zenbat ordu indituzulo gaur gauea? Ondo, zortzio. Orduan hain urduri, etzen. Ez, guain igual kaina bat hartu eta ja... Ez, hasten danen ja dena bukauko da eta... Oso ondo. Bueno, gero, farra omen dago, after partia dago, bata planen, jungo altzea. Ez ni hoia, jungo, seguraz. Ja? Ez dakit. Zure pelikula eta hoia? Supongo han bukatuko dugula, bata planen. Jon. Sobre todo, jendeakin hitzaiteko. Jon. Eskerrak eman Alberto Gastesiri, eskerrak eman eta zorterik onena opa diogula, gelditasuna ekaitzean pelikulako zuzendaria bera, eskerrik asko zorteo, baina atzen dauzkazu justo aurkezleak, Jon Plazaola eta Itziber Garmendia fotoko lehen. Bale. Ui, bale, venga. Paso eman, igual, ea lortzen dugu bereekin hitz egitea, azkarazka. Gurekin egoteagatik, eskerrik asko, eta guain saiatuko naiz, Jon Plazaola eta Itziber topatze, bueno, behaiekin... Ez da joaten, Alberto ez da joaten. Eskerrik asko. Alberto joan da, oain, Jon Plazaola. Jon, hor daukagu Jon Plazaola. Eta gari garaialde hor ere atzean. Bueno, horna Jon, ez da? Bai. Vale. Norbaitekin hitz egiten nahi da Jon. Kaixo Jon, zer modu? Zer mozate, ondo? Gaur, gala aurkezten dut. Bai, Aitziberrek. Ze, urduri altzaude? Ez urduri ez, dana ensaiatu deu, gehiagitan igual, pasau den ensaio. Bezala, bai. Baina ondo pasau den ensaion, beraz, zuzenen ere ondo pasatuko deu. Baina disfrutatzea zonak. Hori da, bai, gaina gala, izango juk gala batek dueretun gauza guztik, motza, divertigarri izango da, eta gaina Euskal Zinemari omenaldi bat, orduan, hoxe. Ezin dugu galdu. Espa, bakiu gaina, Twitchen zabiltzatela, streamingen egongo dala. Zuzenen gaude. Claro, ETV-ek botako dula, ba. Osa, medio guztitan gaur, ezin dezu, galdu gala. Multimedia. Hoi da. Zoragarri. Zorte hon. Eskerrik asko, eta bezarka bat. Gero arte. Vale, aio.
Eskerrik asko Jon Plaza, hola, Jon Aitziber Fernandez. Garmendiak egin Hor segitzen du, bale, hor segitzen du. Aitziber Garmendia bai da, hementxe dago, eta doa alfombra gorriarekin bat. A ber, ea gure kameralaria honiak etortzen da, eta ikusten dezu gutxienez nola di Juan, bera jantzita, bera superdotore doa. Ikusten dezu, Ikusten da? Bai, ezta? Bueno, a ver, mikrofonoa sartuko diot, a ver. Jon, esaiozu Aitziberrik, Jon, entzu segundo bat. Gonbidatu Aitziberri, esaiozu Aitziberri etortzeko gala ostean gu gana hemengo zetera, favorez. Behar dugula Aitziber gurekin. Gonbidatzen dizeu, gero gala ostean gure zetetik pasatzea eta gurekin ratutxo txiki bat egoten. Vale, izen batean zuet saiatuko naizela, benetan. Vale, zorte hon gaur gauen, superguapa zaude. Bueno, Jon, zoragarri, hitz egin dugu ja, pelikulako partaidekin hitz egin dugu aurkezleekin Izaro falta da, baina imaginatzen dugu Izaro gongo dela, taula gainean prestatzen, segituan hasiko delako gala zoragarri hau, eta bera da gala irekitzea zarduratuko dena Izaro abeslaria. Jon, eskerrik asko, xapo, oso ondo. Ez da zer asko, Ibon. Hapa guapi. Eta hemen jarraitzen dugu Gaizka Izaguirrerekin segituan, espero ditugu hemen gurekin, hemen alboan espero ditugu, aulki honetan. Zutan Bangeko lagunak, Tabakalerako bideoko sortzaileak hauek, eduki sortzaileak, eta berehala gurekin izango dira aulki honetan. Baina Gaizka, zinemaldia aurreko ostiralean martxan jarri zen, badago albiste bat, azken ordu hauetan jakin duguna, eta hori da pelikula sorpresarena. Ez usteko pelikula bat egon hori da urtero. Eta aurten Ana de Armasen Blond pelikula... mikrofonoa. Blond pelikula izango da aurtengo pelikula sorpresa, eta Ana de Armas bera ere etorriko da. Horrela egin dezakegu, Bai, eta egia esan, urtero, berreskuratu zen pelikula sorpresaren kontua, orain dela 3-4 urte, gaina lehenengo pelikula Joker izan zen, emozionatuta. Eta, bai, 3-4 urte berreskuratu dela, eta urten orain dela pare bat egun ematzuten albistea, Andrew Dominik zuzentzen duen Blonde izango da. Eta egia esan, sekulako gogoa dauzkat pelikula hori ikusteko, oso luzea da hori, bai, askotan eztabaidatu dugu pelikulen luzerari buruz, baina honek uste 3 ordutik nahiko gertu dabilela. Eta Venezian egundoko txalo zaparra da jaso zuen. Ana de Armas zentzat ere gauza berria da hori. Bai, pentsa, Ana de Armas orain dela 10 urte internadon zegoen, naiz gogorantzen zen, baina bere ibilbidea izan da ikaragarria. Osa, orain da mundu mailako izarra bihurtu da. Eta pentsa zer den Marilyn Monroe gorpuztea, zenolako presioa eta zenolako erantzunkizuna. Diotenez, nik ostiralean ikusikoet, eta larun batean egongo da publiko guztiarentzat ikusgai, diotenez, ia bat egin du Marilyn Monroeekin, eta sekurako erakustaldi asko egin zen omen du. Orduan, bai, gogotxu. Pizkat, galduta nago, azkenaldian biopik asko gabiltza ikusten, eta nahazten ditut Lady Diren biopikak, Marilyn Monroeen pelikula honekin esan nahi dut azkenean, moda badago ez da pelikula biopik hauek sortzearena, eta emakumezko protagonista duen halako ikono bat berpiztearen mugimendu hau ikusten da zinema. Bai, eta biopiken kontua batzutan arriskutsua da, ez? Dago tendentzia bat beti biopika bideratzen da beti sarien karrerara, ez? Eta izaten da beti joera aktoreak gorpuztu behar du eta euki behar du alik eta antzekotasun gehien, badibidez, Gary Oldmanek egin zuen oindela gutxi Churchillena, ez? Eta izaten dira oso pelikula nire gustorako akademikoegiak, oso klasikoak, ez? Eta estruktura edo egitura izan da beti berdina. Baina, kasu honetan, zuzendaria Andrew Dominik dela kontuan izan da, iruditzen zait egongo dela zerbait desberdina. Eta hain luzea izan da, eta nik uste emango diola pertsonaiari garapenerako lekua, orduan, nik uste oso ondo egongo dela pelikula. Beraz, Blond pelikula izango da urtengo pelikula sorpresa zinemaldian, Ana de Armas eta konpainia Donostian izango dira. Eta hortxe dugu seinalea, zuzeneko seinalea, ez dakit ikusi ezakegun oraintxe bertan, nola ari den dagoeneko Victoria Eugeniako aretoa jendez betetzen, dagoeneko alfombra gorriko jendeare sartzen doa, eta laistra hasiko da, segituan berez, 7:30 hasteko zen ekitaldia, 7:32 dira, zuzenan gaude Twitchen, eta berehala ekingo dio festak Donostiako Victoria Eugenian zinemaldian Euskal Zinemaren gauan. Honen ostean, segidan hasiko da pelikularen proiekzioa, gelditasuna ekaitzan pelikularen proiekzioa, esaten gabiltza hitz egin dugu Loreto Mauleonekin, bera da protagonista nagusia, eta gero gauzak ondo bidean gurekin izango dugu Loreto Mauleon hemen gurekin setean. Baina setean beste gonbidatu batzuk ere prest dauzkagu dagoeneko, eta Tabakalera bideoko sortzaile batzuen zain gaude. Hemen dira gurekin, hauek dira Zutan Bangeko lagunak Garazi eta Amalia, arratsaldeo, zer moduz? Kaixo! Eta horre! Ondo zaudete?
Bueno, egon gara lehen zoze hartzen, hemen Bai. serie horretik, eta zuen berri izan dugu dagoeneko, bagenuen zuen berria, bagenuen zuen edukik ikusi dugu dagoeneko, eta hortza bete eduki digitalak sortzen tabakaleran, taldean. Hoi da. Ze, honi buruz ere hitz egin dugu lehen, ze gauza zailaren bakarka hastea, lotxa hori galtzea, eta sarean gauzak argitaratzea, bakarrik zaudenean, taldean errazagoa da normalean, ez da? Bai, egia da bindala, 2018an ja urrutu ikuste deu, lagun talde bat bildu ginela eta esan genuen, jo, euskera zerbait behar deu, baina bakarrik iteko, indikan ez da ikusten prest edo gai, eta esan genuen, zebazia juntatzen eta bakoitzak berak duena, ez da, ekartzen du mai gainera, eta hortikan zerbait sortu. Eta poliki-poliki gure proiektuari ere, Sutan Bank proiektuari forma desberdinak eman dizkiogu, eta orain hementxe gaude. Hemen zaudete, esan diazue soinua dela, audioa dela nagusi zuen proiektuan, baina irudia ere gehitzen diozue. Nola aurkeztu genezakez, aurreko astean, ostiralean izan genituen Polainako lagunak, eta hauek, podcasta daukate, audioa dute ardatz. Zuen kasuan zein da formatu nagusia? Audioa da ere podcast bat denean ez, baina bideo podcast bat da, orduan YouTube plataforman adibidez ikusgai daude saio guztiak, eta da entzutekoa den saio bat, hau da ikusi gabe ez duzu berez zer galtzen, baina irudia ere grabatzen dugu, orduan nahi izan ez gero ikusteko aukera ere badago. Gainera, guk teknikari bikain bat dugu, Julen Dia, zorratzean dagona, eta berak beti hori da. Baina, bisualki eta beti dago prest, bideoei eta beste toke bat emateko, eta egia da horre ere kalidadea irabazten duela gure edukiak nire ustez. Ez dugu asko editatzen, hori ere esan behar da. Guzti da zetori, naturaltasuna. Ez pentsa ere doa dena nahiko brutoan. Eta, aipatzen gabiltza tabakalarako bideok elkarlan egin duela Twitch hau, eta tabakalarako bideok ere nolabait sortu duelako hashtag bat bideotik zinemaldira izenekoa, eta zuek ere hashtag horrekin eduki zelikatzen zabiltzate zinemaldia. Ikusiko ditugu bideoak, audioak, nola bizi dute Sutan Bankeko lagunek zinemaldia? Biak donostiarrak izan da. Izaten ari da pixkat kaotikoa, ez? Gut kaotik, ze oso ondari gera pasatzen eta gustatzen zaigu, baino guk berez beste lan batzuk baditugu. Orduan guk ja baditugu gure gauzatxoak, egunero egin beharrak, bete beharrak, eta hor ari geha sartzen aldegun bezala gure afizio hau, aprobetxatzeko bide batez pelikulak ikusi, gauza komentatu, gero saioetarako ere materiala bildu, ze jarraituko dugu aurten ere, podcastarekin. Eta badaukazu astirik pelikulak ikusteko, zari zarete edukia sortzen, baina sortutako ezen duzu ikusi gero? Joan zarete areto batera pelikula bat ikustera, gaizka dago, goraino, gaizka dago lepo. Igual gaizkari lan arrazteko modu. Azken pelikula elkarrekin ikusi dugu. Aipatu zazue azken pelikula. Venga, aipatu zazue. Zein zuen iritzia. Zenbat gozatu dezuen. Ikusi hau. Denei, bai. Gustatu zaigu pila. Lehengo izena. Porno melankolia da ikusi dugun lana, izena nahiko esanguratsua. Polemikarekin zetorren eta polemikagatik aukeratu genuen. Bagenekin izan zitekela... Berezia, desberdina. Bai, polemikan eri Amaliak esplikatu ziten, ustet izan dela, bertako... Zure amak esan duzu? Ez, Amaliak. Bale. Nire amak ere goza asko zer dizkite, beste aukera batzen. Berak ere goza gure jarraitzaia hundia. Hori da, bai. Amaliak komentatu ziten, pixka bat, aktorea berez, porno izar bat dala, ezta? A ber, hori nik ez dakit, nik ikusi nuen zan sare sozialetan, nik ikusi nuen tipuak ejatu zala sare sozialetan eta santzun naiz jungo zinemaldira, aurkezpena naiz egongo, ze naiz oso gustora gelditu, behin proiektua bukatuta gero, oso nekatuta bukatu dula eta asistentzia psikologikoa edo etzela oso handia izan prozesuan zehar eta da pornoa eta melankolia, depresioa, bakardadea, sexua modu oso pornografikoa, baina ez bakarrik bere lan porno lanean, baizik eta bizitzan. Gainera bere historio propioa kontatzen du pelikula, beraz, impactu edo berarentzat xoka ondigoa izango da, bere bizitza ala islatuta ikustea pantailan. Beak esan duena, azkenan ikustet, beak salatzen duena da, aprobetxatu direla gainera bere egoela edo bere zaurgarritasun horretaz, eta hori, eraman dutela pantailara, baina bere osasun mentala edo bere egoera pertsonala ez dutela bat ere zaindu. Eskat paradoxikoa, Bai, ze berez... Eta niri pelikula gintzait, igual ni ere ez nagoela bituta horrelako edukiak eta ikustera, nahiko bortitza, esan nahi dut, hor egon dira momentu batzuk zianak beharrezkoak, eta gero hausnarketarako ere espazioa egonda, baina batzutan iruditu zait, ez dakit,
oso gogorra eta igual pixkat gehiegi, nire iritzia, baina igual gero. Oso porno, oso triste, oso bakarrik. Pelikula hau ikusi dute, pornografia, melankolika esan duzu? Porno melankolia. Porno melankolia. Segura ondo aukera. Ondo, eta gero menera esan erra dago, gelditzen da. aurten zinemaldian, etorri diala, pixkat kotilleo eta malrollo askorekin pelikula deixente, bestea, nolazan dongorri darli, nori ikusi genuen. Polemikatxoak aipatu genuen, Olivia Wilden historia guztia. Nahi baduzu hitz egingo dugu, guri saltzari gustatzen zaigu eta bestela berartuko dugu. Baina guazen ziztu biztian segidan alfombra gorrira, hemen gaude gure setean Victoria Eugenian, Vicky Eugenin sartuta, baina badakigu oraintxe sarreran bertan, galako sarreran bertan badugula, gure Jon Fernandez lankidea, jende zinguratuta alfombra gorrian, saltza dago, Jon, arratsaldeon beste behin. Ibon, bueno, saltxan ikusten dut, oraintxe amaitu dela, begira, gauza bat. Momentu honetan, kotillo bat kontatuko dizut, momentu honetan, sartu dira, azkeneko minutuan, guazteneko aktore guztiak. Abitxu. Ainhoa Larrañaga adibidez, Jonela Espiur baita ere zegoen, bueno, pila bat, eta gurekin izatekoak ziren, baina etorri da lankide bat, Victoria Eugenia Antzokiko lankide bat, eta esan diote, orain sartzen ez bazarete, ez zarete sartuko. Orduan, hemen utzi naute bakarrik. Jon, begira, ez, Jon, segundo bat, gero egingo dugu bat zurekin, ze dagoeneko ekitaldia hasi da, gero joango gara beste alfombra gorrira, ekitaldia hasi da, eta Izaro dugu taula gainean entzungo dugu, hau da zuzeneko soinua Victoria Eugeniatik, Izaro, Iker Laurogba eta konpainia. Dagoeneko ekitaldia hasi da, eta gu egongo gara hau guztia jarraitzen Twitch bidez. Ez ahaztu txata duzuela iruzkinak usteko, eta nik uste dut kanta hau entzun behar dugula, dagoen bezala. Izarok abestu behar du, eta gu Izaroren fana gara. Euskal Zinemaren gala, Izaro kaiatu du, gainera Euskal Zinemaren galan garrantzitsua Euskal Zinema musikatzen duen musika entzutea, eta Nora pelikulako soinu banda abestu digu Izarok. Eta jakin badakizu da, Itziber Garmendia eta Jon Plazaola izango direla gala hontako aurkezten nagusiak, eta honek amaiera izaten duenean, segidan, gelditasuna ekaitzan pelikula ikusiko da. Hori ez dugu emango, baina jakin emisio guztia ari garela esklusiban ematen. Esan nahi dut, hau gero gauean telebistan emango dute,
baina Izaroren kantu eta hemengo saltza guztia momentuz hemen bakarrik ikusi daiteke. Beraz, ongi etorri, txatan idatzi, parte hartu eta joango gara zuen galderak eta zuen mezuak irakurtzen. Gainera gala hau komentatuko dugu Gaizkarekin, Sutan Bangeko lagunekin, eta hortxe ditugu ikusgai, Jon Plazaola eta Itziber Garmendia, superguapok ikusi ditugu alfombra gorrian gainera lehen ere, eta gauzak ondo badira gero Itziber gurekin izango dugu. Lukak ze iruditzen, ondo ez da? Oraingoz ondo eta gainera oso azkar aldatu dira zen duela. Oraingoz uste bakarra izango dela, ez dira joango atzera aldatzea. Ez, baina duela 7 minutu, edo, bueno, denbora asmatzen ari naiz, baina ez zuden nola jantzita eta kalean zuden beste look batekin. Bai. Osake izan dute hor... Bai, baina ondo aukeratu dute. En plan, lluvia de estrellas edo nola zan. Bueno, Euskal Zinemaren galan gero pelikula ikusiko da, eta pelikula badakigu dela hola nahiko esango dugu grisa, bueno, tristea. Bai, grisa gonazteko zuribeltzean delako. Zuribeltzean da, badaukalako ukitu hori pelikula horrek. Bai, zaila da, holako pelikula ondo egongo dela, esan egut, ez du pelikula ikusi. Baina holako pelikula baten aurrean, gala batean hau den altxatzea izango da lan bakeza. Bai, egia da, leheno esan didazu El Basko pelikula saltzeko, pelikula hau saldu nahiko nuke, baina egia da zailagoa dela, azteko gaur egun, 2022an esatea jendeari ikusitzazu zuribeltzeko pelikula bat, 4 erenetan grabatua, hau da, formatu karratuan, hemen bertan azkagu, sekulako pantailak. Hori ja, zoritxarrez jendearentzako badaia traba bat, ez? Baina nik gonbidatzen dizuet ikustea, pelikula, ze oso pelikula berezia da, iruditzait Alberto Gaztesioa dela zinemagile bat berezia, bere lehen film luzea da, baina orain arte egin ditu film laburrak eta bideoklipak eta bar egin ditu. Eta da pelikula bat oso berezia, kontatzen dituen gauza garrantzitsu guztiak ez ditulako hitzen bidez azaltzen. Dena irudien bidez azaltzen du, Donostian grabatua dago, Loreto Mauleon, Inigo Gaztesia, Aitor Beltran, Bera Millan, Laurak oso ondo daude. Eta harri txiki bada. Ikusiko dugu. Ari naiz justo zu hizketan zabiltzan bezala luketan fijatzen, Jon Plazaoren bizarrori bi pertsona bezala, gehi bat bezala kontatzen da. Jon Plazaola joaten bada bataplanera, gehi bat bezala joan beharko da, bi pertsona moduan. Pentsatzen dut. Baina badakizu zergatik daukan bizarra horrela, ez? Zergatik? Ari delako telesail berria grabatzen orain estrenatuko den, eta uste dut surflari bat gorpuzten duela. Ez dakit ze ikusi daukan bizarra surflariarekin, baina bere pertsonaiarekin bat dijoala. Ez dakit telesail horrengatik den edo beste proiektu bat, baina bada berez fikzioan egiten ari den zerbaitengatik. Hemen bi Donostiara dauzkagu, surfa eta bizarra lotura daukate bi kontzeptu. Anik surfa lotzen gehiago jendea oinutxik ibiltzea Donostitik. Jende rubioarekin, asai boulekin, papayarekin. Umami, hemen dago umami ez da lokaltxo hori. Neoprenoarekin, egiara, nik egian ikusiet jendea. Neoprenotan, surf tabla eta oinutxik. Bizikleta, zapati gabe, baino bai. Naizta amara berrin egon, hankautxik eta zera zurriolara, ez da? Baina, karo, bestela igual lapurtzizkizute txankletak, ez dakizu inoiz Donostiarte gertatu daiteke. Eta gero, Itziberren hile mozketa ere asko ikusten gabiltza azken aldian, uste dut dela alako Bob kortea edo Bob mozketa, eta hori asko ikusten gabiltza azken aldian. Bueno, paso bideo, hortxe haukagu zinemaldiko pelikula sorta bat ikusgai, Joseba Usabiaga, hementxe izan dugula oraintxe bertan gurekin El Basko pelikula aurkezten, eta gaurko gala honetan sariak ere emango dira, Zinemira saria ere banatzen da Gaizka, eta Zinemira sarian gaurkoan okerrezpa naiz, teknikari bat omenduko dute, argiztatzaile bat omenduko dute, eta, zenduen argiztatzaile bat, eta aitzakia horrekin, sektore guztia omentzen saiatuko dira. Gainera, beti dira, horiek ahaztuak, ez da? Beti saritzen dira aktoreak, zuzendariak eta abar, eta inoiz ez dira saritzen teknikariak, edo beti geratzen dira bigarren maila batean. Eta iruditzen zait, ezinbesteko saria, behingoz, erakusleioan jartzeko lan guzti hori, ez? Kasu honetan teknikari konkretua da, baina adibidez, bat aipatzearen. Zer izango litzateke, Handia, Loreak, Ondarra Hogak, La Trinchera Infinita eta pelikula guzti horiek non irudiak bere biziko garrantzia duen Javi Agirre argazki zuzendaria gabe, ez? Javi Agirre da momentu honetan, etorri zaidan lehenengoa, argazki zuzendaritzan arloan Euskal Herrian dagoen honena eta esango nuke nazioartean, ez? Baina jende askok ez du ezagutzen ditu, bazuk esan dezun moduan zuzendariak edo aktoreak edo nadalakoa. Orduan horrelako sariek behintzat balio dute merezitako salto hori edo jauzi hori emateko, ez? Euskal Zinemagintza omentzen gabiltza gaurko arratsalde honetan, Euskal Zinemaren gala, eta zuek ere Euskal Zinemagintza jarraituko duzu edo gutxienez badakizu ze pelikula dauden eta hori dena. Zein da zuen galdera jodidoa, A ber, galdera zaila. Erantzun behar dugu. Zein da zuen pelikulari gustokoena hemen etxean egindakoa, Euskal Herrian egindakoa? Uste nun gustoko. Ez da galdera zaila? Uste nun ez gustoko, gutxien gustoko. Hori Nik igual Loreak esan behar. Gustokoena. Bai.
ze Loreakeko niri gidoia asko gustatu zitzaidan. Eta goratzen ez ikusi nunean, eta igual izan zen ere azken garaietako hasiera bat ez, niretzat nire buruan edo zinemagintza berri honen edo hain ja beste ezakit tamaina bat hartu duen zinemagintzaren hasiera bat. Itziar Aizpuru agertzen da pelikulan, eta gaur ere ikusiko dugu galan Itziar Aizpuru, bueno, klasiko bat. Aktore bezala asko ikusi dugun aktore Itziar Aizpuru, eta gaur gurekin izango da gala honetan bertan. Ez ara eskapatzen? Ai, uste unatuko zinara, jo, egia esan ez dakit esaten. Amariarekin bat egiten dut egia esan, eta bueno, batez ere nago ikusten baita ere Euskal Zineman proiektu berriak oso interesgarriak direla. Eta bai hori azpimarratzea gustatuko litzaidakela, ze azken aldean mugimendua dagoela iruditzen zait. Eta, bueno, uste dut proiektu berriekin ere, bueno, zerbait berria ikasiko dugula eta bueno, interesgarriak izango dira eta gustatuko dizkigula. Gaizka, ideia emateagatik galdera zaila zuretzat, zein da pelikularik txarrena? Jo, txarrena. Euskal zinemagintza. Begira, batean bat etorri zait, eta niri kasu eta berdin zait bustitzea, baina niretzako jasanezina Igelak pelikula iruditu zitzaidan. Mira. Igelak sentitzen dut, baina ez zitzaidan bat ere gustatu. Ez dakik gogoratzen zuten. Hauze, Martuten inguruan... Erdi musikal bat, Gorka Ochoa eta Miren Gaztainaga asko guztezik eta oso ondo daude. Ez zegoen etxe okupa bat oinarrituta? Baina azten da, hori, Esnebeltzaren bideoklip moduko bat, gero drama bat sartzen dute tartean, gero beste abesti bat, da musikal, drama, ez da. Pixka Mulan Rouge ez da gustatzen, eta, bueno, nik uste Mentuitxan esan nahi dezkela gauza hau, ez? Zuek ere txatean jarri, zuen gustokoenak, gustoko ez dituzuenak, lasa idatzi, libre zarete, eta joango gara zuen mezuak irakurtzen. Ez ahaztu parte hartu Tabakalerako bideoko lagunek planteatu duten zozketa horretan. Tabakalerako bideokoek halako lote bat, pak bat eman digutelako, zinemaldiko eta Tabakalerako kamisetekin, katiluekin, merchandising denarekin, beraz, jarri zuen izenak txatean, apuntatuko ditugu eta joango gara gure biltzen zuen datu guztiak eta joango gara gero irabazlea iragartzen. Hori larun batean izango da, ze itxira ekitaldia ere hemen emango dugu zuzenean Twitch bidez, beraz, azkarri ibili, sari hori zuentzat da. Okerrez baina, oraintxe bertan ari dira, nominatu batzuk edo izendatu batzuk iragartzen. Uste hauek diala, badakizu berez, Irizar Irizar saria izaten da, ez? Aurtengo zinemaldian sinatu diren Euskal Ekoizpenen artean ematen zaie sari bat pelikula honenari. Eta orduan hauek dira hautagaiak. Ia aurkeztu dian guztiak sartzen dira, baina uste dut elgelditasunak baita ere sartzen da. Adibidez, Zuro nahiz saio ofizialean ere sartzen da, orduan hauek dira aurtengo saio ofizialetik kanpo eta saio ofizialean topatu dituzkegun Euskal Ekoizpenak. Eta hemendik sari bat jasoko du bat ematek? Gaur bertan? Ez, gaur ez. Gaur ez dira ikusten. Hau ematen dute, epaimaikide bat dago, 3 pertsona osatua, uste dira Nerea Kortabitarte, Txema Muñoz eta Ander Izagirre. Eta larun batean, Urrezko Maskorra eman aurretik, Irizar saria ere ematen dute. Orduan, izan baliteke gertatzea, izatea Zuro adibidez, pelikula honenaren Urrezko Maskorra eta Irizar saria, izan liteke berdina izatea, ez? Eta hori larun batean emango dute. Jo, fijatu naiz, publikoan jefe asko dagoela, kapo asko dago. Ikusi ditut, ikusi ditut. Nola dara mazue zuen jefea gain gertu duk? Gure kasuan gure jefeak dira, baina zuen jefeak ere hemen daude? Nereak ere. Baino bai. Eta nola dara mazuen gertu ukitzea? Ondo. Sokorrego eta kaina bat hartzen lasea. Arazorik gabe, ez arazorik gabe. Osea, jefearen kolegak zarete? Bueno, roiona dago. Roiona dago. Bueno, ez dago, ezki. Bai. Lujoa da, Lujoa da. Baina, oso baloratua dago, Bai. Laguntasun hori. Bueno, sari bat. Sari bat. Hau Mikel Gurrea da, Zuro pelikula zuzendu duen. Ikusi duzula Gaizka, zer? Bai, niri asko gustatu zait. Oso onerako harritu nahu, egia esan, bere lehen pelikula izateko iruditu zait. Ikusi dituaren artean saio ofizialean, niri Zuro, Esparta eta La Maternal gustatu zaizkit gehien. Mira, konkistako txekea. Bai, egia da. Formatu hori ez da, oso telebistako realitiko formatua. Bai, sari hau ez nikien eman behar zuten. Egia da, eta pixkat vintage. Oso vintage. Bai, eta lehen komentatu ez dute, baino pixkat Marilyn Monroe datorrez. Ja, ze ondo. Aitziber esatu duzu. Ja, izan liteke. Bai. Osea, bera izan liteke. Igual ez da horregatik, baina igual da pixkat Marilyn Monroe. Sorpresa, bai. Baina bera delako. Bera gira sartu delako edo personaje hori hartu delako, izan liteke. Aizu, eta saria behingoz polita iruditu zait, sari fisikoa, normalean, begira, da, gidoilarien saria da, eta ematen du idazteko makina vintage horietako bat. Oso polita, ez dago, ezki, ea hautsak endu dioten hori bestea da,
Por favor, emozioa bestela ere erabiliko lukete. Erroi erresa da, ez? Sartu behar dezuten hitza da, pikua. Pikua. Bai, bota, bertsoa. Lehen eman dizut pista, tiru txirten ditu, baratzak. Bai, nahi dezuten doinutan neurrian. Nahi dezutenean. Gero nire galderatik esango duzu, Gabon, Donostia. Hau bai dela gau movida latza. Sari honengatik. Bueno, altxa eta agur. Bueno, sari horruzten dut. Akisege. Bueno, señala galdu dugu, Perdón, volvió. Hortxe bokau. Benetan pozik nago. Ahí está. Gracias. Les quiero agradecer por este premio castellano ahora nuevamente. Le quiero agradecer a Miquel por su increíble trabajo y por permitirme ser parte de este viaje tan personal para él. Escribir esta película fue una de las experiencias más intensas de mi carrera. Para mí fue como una de las caras más bellas que tiene este oficio, que es hacer cine como una forma de aprendizaje. Y a través de esta película conocí un lugar, conocí unas personas, una forma de entender el mundo, un entorno. Y a la vez la historia era tan universal que me permitía de alguna forma involucrarme personalmente con mi bagaje emocional, mi propia historia. Así que, nuevamente, muchísimas gracias. Zer izan behar da, iraupen perfektua izaldi baterako? Ze, claro, ja prestatzen gabiz, egunen batean sariren bat jaso beharra dugu, zein da Gabon guztioi eta eskerrik asko mila esker. Sari honengatik benetan hunkigarria da. Ahotsa urratu xamarra daukat, atzo apur bat ospatu genuen, baina bueno, barkatu. Nik ere eskerrak eman edizkiot Franeri. Fran, eskerrik asko luego te traduzco esto que voy a decir. Aldarrikapen bat egin, nahi ez du zerrenda bat egin, nahi ez du txiste bat egin, nahi ez du... Negarregin. Negarregin eta garantzitxu da lakoal momentu batean. Negarregin da, horrek asko uste gaur ikusiko dugula, igual, negar momenturen bat. Gidoi bat idazteak gauza asko eskatzen du, hartu eman bat eskatzen du alboan daukazun pertsonak izatea eskuzabaltasun hori, bere ideiak eta bere emozioak zurekin partekatzeko, zureak nolabait aztertzeko, analizatzeko baita ere, eta guzti hori fikziozko errelatu batetan ipintzeko, hori izan da egiten saiatu geran lana, eta hori ezin da egin jende asko eta askoren babesik gabe, gure kasuan badaukagu pelikula honek badauka hanka potolo bat Katalunian, eta beste hanka potolo bat hemen Euskal Herrian, eta hanka hori irusoin da. Festara joango da. Bai, gero, Bataplanen festa da. Bai. Bazen ekiten hori? Bai. Bazoazte? Ez. Babesik gabe ez dago idazterik. Ez duzelako nahi? Ezin dugu, hori da. Ezin dugu. Karo, gero mundu guztia, hau guztiak bertara joango dira. Jari gara pixka txekeatzen ze jende dagoen. Ja filtro bat ere egin dezakegu, ze jende ikusi dezakegu. Ze talde, azpitalde sortuko diren, zein emango dioten bizkarra. Hau berez, abantaila bada, Alde zauretik ikusi alizatea nortzeko gongo diren festan, txekeatzea, eta puntak hartzen egotea. Ez da totakeria, hemen zinemaldiaren oinarrietakoa da kontaktuak egitea. Hor, prentsagunea gestien naizenean, badago beste gune bat Industri Club izenekoa. Eta horregoten dira ikusten dituzu hor maietan esegita, ez dakit imaginatu, ez dakit Josemi Beltran, beldurrezko azteko zuzendaria, eta bapatean beste zuzendari batekin esegita, eta ikusten duzu DVD-ak pasatzen nahi diala bata besteari, eta kontaktua trapitxatzen bezala ezkutuan. Trapitxatzen, mehazu dirua, ikusten esango dut. Eta baina esan nahi duna da, Bataplan edo, kasu honetan, ondorengo festa ingo bien leku horiek ere kontaktuak lortzeko imaginatzen dut importante izango dela. Eta hor sartuko dira dena koktelera batean, pentsatzen asketa bitxiak ez, hor jefeak ikusi ditugu, pentsatzen. Baina ez da tensio, ez dinezu kubata lasaieran, A ber, baina bipak eta bipak daude, nik uste Bataplanen ez dela after hour definitiboa. Gero non uste duzu. Nik uste dut... Dokara, doka mukatuko dute. Eta dokan ere ez, dokara ere segurazki ez dira jungo. Baina gian Biklab. Egia beti dokan, beti ateak zabali dauela. Bai, doka da. Ni mundu guztiak zaten. Abuztuan izan ez. Dokan jarraitzen dut festa. Abuztuan izan dute, ez? Udan ez. Daukate retiro espiritual bat, gero bueltatzeko, baina nahi topera daude, eta bai, dokan beti daurkitu dezakezu zure tokia. Beraz, gaur plana da Bataplan, plana hor, hasieran, eta gero, urrengo geldialdia da dokan, gauza ondo badira, edo zabali baldin badaude eta behintzat dokan. Beira,
Mira, ze pareja. Bueno. Itziarra izpuru, mitikísima, zoragarria, maravillosa. 80 egunean. 80 egunean, loreak ere bai. Denon amona. Denon amona, egia da. Bide batez, honea torri danen enez konturatu, baina Joseba Usabiagaren keinua teknikariei, zen berak daraman kamisetan argilun jartzen dut, argilun da, bueno... Argilun da, saria emango diotenaren, Txema Areizagaren... Enpresa. Bai, errodaje askotan, argiztapenak eta gauza guztiek eramaten duen enpresa. Eta oaintxe kontuatu niz, Joseba daukala argilunen kamiseta bat. Itziarra arki dago, Eta zer esango dizut, kantatu, maitatu eta dantza ezin bada, ez da gure iraultza, Lara. Adibidez. Ondo. Bai, ez? Iektintin. A ver, repatu duten, porque hori zuzendari baten kasuan, ez? Pizkan motxo esaten do, bai. Claro, pizkan motxia, baina zuzendari baten kasuan hori, baina eta okatzen baldin bazezkizu mori artitarrak, ze horiek irudia. Ja. Orduan, claro, jakinen berdezu bakoitzain nola itzegin, bai, ez? Zagi, Jose Mariri aizela, Jose Mariri, ez dakitola, aurpegi jatorrakin bezala, ez? Ona aurpegi jagin, hola. Aitor gara, aurpegi igual pixka kabroiagoa, ez? Osea, ganberroagoa bezala. Eta Jon, ezakit, apalagoa da, ez? Pixkat igual melankoniatxoagoa, ez? Hola, triste, drama askokin bezala, ez? Hola... Holako zeuze, bai? Bai. Hoi asko guztaz zaio Jonei, bai. Vale. Kontuz esaten du. Ez zaizu, bazpare. Baina horretio bazparen mimika zindet, ez zer esan. Bai, ja. Zendik askotan hau irikitzeten. Eta adibidez, zuzenaria Telmo Esnal balin bada. Telesaia grabatzen nahi dira Donosti egunotan, Disney Plusentzat. Eta horregatik ez daude gara. Okuritzen zaizu, zinemaldiko data hauetan, telesa bat errodatzea Donostian. Bada posible, ezin duzu beste momentu bat aukeratu hori egiteko jaita? Denbora dara mateia. Horiek dira beti ondartzen egon dira gaztuan dela. Dutenean egia. Nekin banik. Horregatik zen. Valencia. Bai, gau, Disney ekoizten du, beraz, pentsatzen olako, xoxa. Gaina, errodaje horren iragarki bat egin dute. Ez duen inoiz ikusi horre, kursalparean, iragarki bat dago, ez goratzen ze jartzen duen, baina jartzen du gazteleraz, hiri honetan, Valenciaga telesailei buruzko, ez dakiz errodaje bat topatuko duzu kaletan zehar. Hore pixkat turismo. Zinema denbora errealean, errodaje... Baina horrela izan da, Osa, buen pasaldean, besaldu minuzter da, gaina da, epokako kotxe danak, eta jantziak, eta esaten duen, eta gero ondartzara jun, eta hor zeuden erlojutan, set bat ola zoze hartzen, eta nisen duen, eta ni ondartzan bitanean. Bizardu surfistak azer, bizardu surfistak ere dago dira ia... Ezin dute lasai ebili, Ezin dute bide gorriara bili. Beira, omendu hortxe dago. Claro, beira baina liberean kolektibo osoa da. Iaz Euskal Zinemari izugarri lagundu dion kide batek agur esan zigun. Horregatik aurtengo Zinemira saria Txema Areizagaren pertsonan ezurman bituta joango da. Eta berak ordezkatzen duen luminoteknikoi zuzendua da, eta gainera, gure ustez, merezimendu osoz. Ze momentu polita hau, Saria jasoko dute Eba Arrillagak eta Maitane Areizagak, Txemaren alargunak eta alabak. Gabon denoi, mila esker emandako sariangatik, zeniden da lagunen izenian, bihotzez. Txemari, este premio es para ti porque te lo mereces, por tu trabajo, por tu dedicación, por tu amor por el cine, porque el cine ha sido tu vida y tu pasión, y por tu generosidad, y porque eras como eras, y la gente te quiere y te recuerda con muchísimo cariño. Estoy súper orgullosa, Txemari, y te quiero. Y no quería...
Eta aztu gabe teknikari guztiak, bereziki Joritz, eta Ricardo ezin izan duela hemen egon. Eta, pues bueno, baita nahi zerbait. Oso keinu polita hau, eta gure kasuan ere, Gabon, guemen kaixo, gaude eskerrik aurpegia asko. ematen, baina atzean ere jende daukagu, eta egia esan Bueno, Twitch hau ere hoy es un osatzeko día eta sortzeko muy ezinbesteko emocionante atzean para toda la dagoen jende familia, guztia. todos los amigos. Hortxe ditugu atzean gure también, lankide guztiak pero oraintxe bertan lanean. Bai, oin barko golukena ez dugu egingo, ez bestela igual. Kamerei buelta eman. Belarrondoko bat eman Batidor dute, del kamerei mundo, buelta eman, Lo mejor. Asko nitzai gustatzen, Ez du Opa, Txemari, Julen da gure misteriosoa, Eskerrik asko. porque ez da inoiz agertzen Julen. Mila esker denoi. Ai, mira, Hortxe, dago hortxe. ekipoa. A ver, Ba, Gusten da? Rosalia ematet. Tira ba, Hori, Ibon honen Guzti ondoren kamera da, agur no? esatea besterik ez zaigu geratzen. Euskal Zinemak ere hori dauka ona. Gala hon bat eta glamurosoa egiteko ez daukala labordu iraun beharrik. Venga. Bai, osea, utzi dezu Beitu, justu. seguro horreko horrein deula. Zer du da? Gaizki. Ez justo. Motxa izan da, Bueno, saltza pixkat. Iritxila da loraldia. Zenek idatzi ditu. Honek idatzi ditu. Bueno, bakizue. Hauek. Bakizu albistea. Honek. Hau da gero, uda bukatzen dela. Bueno, a ver. Zinemaldia da, udan bukaera iragartzen duen ekitaldia. Hemendik aurreaia... Esan behar zan, Donostia, Gipuzkoako hiriburua, ingura guztia, hola hijoa, maldan bera. Presta goten egurako. Gaur goizan Ja, eta zu biratu... jertxea, jertxea. Baina temperatua jetxi da, gente. Hombre, lankide bati Venga, goazen Ez que eguraldia ez da gezurra. Venga, eguraldia Lankide bati gaur esan diote, jo Garbine, goizean biratu eguraldia jantzi aurretik eta 12 eta 20 piko gradu bitartan, eta esan dit, 12, bera Gasteizkoa da, 4 eta 27, eta 4. Bueno, eta zeratzen? 4. Ze, ona, Oleajea eta ondo? Ondartzen egon nahi da gaur? Gaur? Bueltatxo ondartzen ematen da eguzkitan, eguerdian, maravilla. Superondo. Baino, Ez arautzen mikrolima, goizaldean, Bai, urrire surfistak egoten diala, esan diate. Baita ere, Baita ere, ez da, bezardunak eta bai, ez da. Hor bai. Izaro, limoi hoiek, opazu. Gorputzarrotzen jabe, nola izan daiteke, horri txuri batean idatzita dago hainbeste, azala sentitzen du zure eskuen eske, eskalea ez banintz jada bihurtuko nintzateke. Ikusterik behar ez duen begien umela, erretzetik izoztera begirada bat magalera. Biluztu nazazu arreta zaurkituko duzu eta zure izena idatzita nire bularpekoa zalea. Zure faltaren mina tirakata zati ezina utzi dazu esaten egia dela gure garria. Zanotarik abestuko dizu gabez, udako ilargi beroetan itxaron zaitzake, Madisonen zubietan.
Zanotarik gabe abestuko dizu gabez Udako jargi beroe tak udako jargi beroe tak udako jargi beroe tan itxaron zaitzake Madiesonen zubietan Apaizaro! Izaro eta eskalero kanta osoetan, eta euskal zinean, hau izan da, eta horren diziogu, esklusiban zekero gaulan, telebistan emango da guztia, eta Twitch bidez ari gara zuei eskaintzen, hemengo festa Victoria Eugenian, Donostian dugun festa hau dena. Gainera orain segidan gelditasuna ekaitzean. Jarraian gelditasuna ekaitzean filma ikusiko dugu. Eta gurekin dira zuzendaria, produktorea, gidoigilea eta aktorea. Oso eman dizu, beha zeuko, Dena josita, bera, gidoia zegoela baten zuen hemen, ez, erki. Bueno, pelikula orain ikusiko da, eta guk eman jarraituko dugu gure setean, ze ekitaldia, karo, orain pelikula izan dugu eman, hemen, ze pelikula estreinatu berria da. Eta pelikula ipatzea, bikoiztea, eta... Kamera jarriko duguan, eramango dugu kamera hau, Victoria Eugenian pelikula emateko. Aizu, ze tandem ona egiten duten, tandem Leno Moriarty darrak aipatu ditu, eta bain Iker Lauro bat Izaro, ez dakit Elena Irureta eta Tanega Barain, Jon Plazaola eta Etziber Garmendia, ez daude tandem batzuk oso ondo funtzionatzen dutela... Garazita ere. Garazita Amalia, klaro ere. Bai. Hombre, gure tandena. Araitz eta Maider, Bixeta Izio. Duo, beti duo. Duo. Eta zuek gehiago zarete. Bai, hori egia da. Hauza, besteak baztertzen nahi diala esan nahi du. Bai, beste batzuk ez dut agertu nahi. Hori da, behaiek kudeatu behar duten zerbait, hemen denok kudeatzen dituzte. Vale, promo pixkat, Sutan Bank, non ikusi behar da? Ze plataformatan, zein da biderik azkarrena errazena zuek jarraitzeko? Sare sozial guztietan, abildua Sutan Bank, TikTok, YouTube, Instagram... Birreal, baina Birreal pertsona dakat, nik behintzat. Ez hori ez. Hori ez. Ez ez nahi ere, gehiegi esan edo gehiegi sartu ez dut inor ofenditu nahi, baina zergatik igual enpresa guztietan ez da behar Birriel bat. Bai. Gaztean zabaldu dugu. Gaztean gaude denesten Twitcha, Birriala. Etorriko den urrengoa ere, bai, ja martxan dago, oraindik martxan jarri gabe. Eta gero horretan lan egiten dugunok ezin dugu. Ez, gu baina eskertu behar dugu, gure sare sozialak zian bastante desastre, baina hasi erragazti. Etorri zaigu, pixka salbatzera hortxe, eta oain poliki-poliki bere sare sozialak eta txukuntzen, ez da? Bai, gugera pixka bat oso naturala gera nola baita esatearen, ez? Orduan, pixkat espontaneak. Orduan, ez daukagu, ez da, asteazkenetan arratsaldean bideoa, ez. Pixkat aldeguna nahi dugunean. Hor gaude Sutan Bank jarraitzen, eta zuek ere jarraitu favorez, merezi du hauen lanak, eta guk ere oso gertutik jarraituko dugu beraien proposamena. Beraz, Sutan Bankeko neskak, Garazi eta Amalia eskerrik asko tortzea. Eskerrik asko zuei. Lan asko egin, eduki asko sortu, eta hor egongo gara zuei laikak eta iruzkinak guztan, bale? Eskerrik asko zuei. Eta zizu bizian bagoaz, ze badakizue Euskal Zinemaren gala amaitu duela Victoria Eugenia barruan, baina horrek zer suposatzen du, baten mundu guztia aterako dela, eta beste behin famatuen olatu hori kanporaka doa. Eta hor dugu kanpoan dena zaintzen, dena kontrolatzen, dena bitxeatzen, gure Jon Fernandez. Zer moduz, Jon? Badago norbait hortik zehar? Kaixo Ibon, kaixo guztioi, ez dakit entzuten ditazuen? Oso ondo, earki. Bale, gauza bat esaten zuet, hemen ez da inor. Beira, buelta bat emango dut. Sartuko dugu leheno marroia, bota bertso bat. Inor, gaude bakarrik, Ibon, bakarrik. Batema dago hor, argazki bat egiten edo bideoa grabatzen. Nun. Bueno, hemen dago, bi emakume daude. Hori da. Hemen dago kameralari bat, baina ya está. Hau da, uste ETV-ko langilea dela. ¿Está? Claro. Ez ETV-ko langilea da, Ibon. Teknikoa gomentzen ari gehala. Hori egia, teknikari bat hortxe haukagu. Etorrenekin, galdu dugu zure estaldura, Jon, zure seinalea galtzen gabiltza. Kara, ipatzen gebiltzan horren bertan, Karo, jende aterako zela, jende ez aterako, jende pelikula ikusten ari da. Karo, pentsatzen, hombre, a ber, dena den hemen, beste, bueno, ez da meloi bat, baina bakizutu gertatzen den askotan emanaldietan, bakizutu egoten diela emanaldi berezi batzuk pelikuletan, non emanaldi horretan egoten den zuzendaria edo aktorea edo danadalakoa, bueno, ez dakienarentzat, imaginatu aurkezten dela handia, ez? Eta egoten da sesio bat, non ikusleekin batera egoten diren zuzendarian, aktoreak eta denak
teorian pelikula ikusten. Teorian? Teorian, baina nik askotan ikusi izan ditut, ze tokatu zait justo ondoan tokatu zaizkit askotan, ze, bueno, nahastuta egoten dira, pelikula aurkeztu, mundu guztiak txalotzen die, argiak itzali, eta bapatean ikuste dituzu nola ospa egiten duten. Claro, ze pentsatzen bider ikusi duten dagoeneko beraiek pelikula. Ulergarria. Beraz, premier bakoitzean, zinema aste bakoitzean, etorri behar badira beraiek, etorri behar badute, lehenengo lerroan jartzera, eta pelikula beste behin ikustera, oso ondo dago bertaratzea, baina dena ezin dute jan behin da berriz. Normala da. Beraz hori gertatzen da, ez da? Pelikulako askotan. parteideak etortzea, eta pelikulako parteide horiek nolabait, ies egitea. Bai, askotan ikusi izan dut. Begira, hau gertatzen ari da. Hau gertatzen ari da, ze oraintxe bertan gurekin dira setean, eta oraintxe ikusiko dituzue, gaurko pelikulako gelditasuna ekaitzeaneko aktoretako batzuk, ze oraintxe bertan proiektzioa dago Victoria Eugenian, baina aldi berean ies egin dute proiektzio hortatik. Oraintxe bertan ikusiko guzu, ze hemen dira gurekin setean eta gurekin hitz egiteko aukera izango dugu berehala. Zuek jarraitu txatean idazten, zuen galderak irakurri nahi ditugu, hortza betela badakigu, baina favorez. Maiozu egur pixkat honi, ze zuen mezu guztiak irakurtzeko deseatzen gaude. Eta parte hartu, favorez, zozketa horretan. Tabakalerako bideoko lagunek martxan jarri duten zozketan. Sartu Tabakalerako Instagramen, hor txituzue alako pak batzuk, lote batzuk, bueno, ustut, bakarra dela, hain naiz hemen pluralean. Bazpare esan, asko daude. Mundu guztiarentzako saria dauzkagu, ez. Sartu Tabakalerako Instagramen, eta hor txaukazu informazio guztia. Tabakalera eta zinemaldiko kamiseta bat, katilu bat, merchandising guztia, pak bakarrean, lor dezakezue. Parte hartzeko, hemen txatean idatzi, gure txat honetan idatzi, zuen izan abizenak, hartuko ditugu datuak, eta joango gara informazio horrekin ja, larun bateko Twitchera, ze larun batean itxiera ekitaldi horrekin, beste behin hemen izango gara, eta hori guztia emango dugu zuzenean. Begira ze, bera, hor txago, hor txaukazue. Hor dago, tote baja, kamiseta, ez da nire eskoa pasatzen. Tote baja, kamiseta, katilua, dena hor txaukazue eskura, eta info gehiago Tabakalerako Instan baita gazteakoan ere. Zuzenean jarraitzen dugu, eta gure Twitchak aurrera jarraitzen du, gala amaitu bada ere, hemen mugimendua dago Victoria Eugenian, aurpegi ezagun piloa, aktoreak, sortzaileak, zinema zuzendariak, eta gero, hau dena amaitzen denean, pelikula eman ostean, mundu guztia mugituko da Bataplaneko festara, edo hori kontatu dute. Lehen esan du Loretok, Jon Fernandezekin esan du aipatu du, bera behartuta doala. Oraintxe galdera hori egingo diogu beste behin hemen setean, ea berak bere burua konbentzituago ikusten duen festa horretara joateko. Zu gaizka etzoaz? Ez noa. Nahi bai, baina ezin. Ze bihar goizan noiz jaiki behar zara? Kau, zortziterritan pelikula daugat, eta aparte etxean ere badaude ez zeregin batzuk, eta... Atxeden pixkat motel. Ez. Ezer? Bueno, ikusi dugu zure txikiaren argazki bat Twitcha ikusten. Ja, belaunaldi berriak topera datoz Twitcharekin ere. Erakutsiko gainatzea aurpegia ikusten, orduan Gazteak hitz. Dago, emanaldi hau, zuzeneko hau ikusten. Atxako naiz erakusteko edo? Venga, ba, eman. Hor. Beraz gauza polita. Ez dakit ikusiko. Gorago. Beraz gauza polita favorez. Bueno, bentsa ematen du horrek La Bruja de Blair, hortxe bai, hor bai. Bueno, horri naiz eta hori da. Maravilloso, ze gauza polita eta halako jende behar dugu Twitcha jarraitzen. Eta esan dugu, pelikula proiektzioan da, eta aktoreak eta sortzaileak eta hau guztia pelikula hau egin dutenak, gurekin dira, ies egin dutelako, eta gurekin dira setean Iñigo Gastesi, mikrofona. Iñigo Gastesi, Alberto Gastesi eta Loreto Mauleón, Gabon lagunak. Zorrea. Elegantza, otorezia. Eta zer gozo. Ondo. Animatzen nahi dira festan gelditzeko, azkenean... Ez zait ondo iruditu. Esan duzu Alberto ja ikusi dugu alfombra gorrian, ja presta duela, kaina batxo batzuk hartzeko, eta, bueno, zuk esan duzu gin tonik esan duzu baita ere, gustora zaudete esan du gin tonik txikia esan dut. Txikia. Berak esan du goera. Obia izango zen, kaina lehena izan balitz. Bai, igual bai. Pixka nerviokola templatzeko, baina... Zenbat aldiz ikusi duzu pelikula, Alberto? Zenbat aldiz? Bueno, baina zuk montatu duzu, Claro, eske ni montatu dut, orduan gauza aldatzen da. Ez dakit, milak aldiz, eske ez dakit. Gogatzen naiz, bukatu genuen gaua, gaueko lauetan, bukatu, eta ez dakit ze egin dugun, ze hau pelikulan edo ez, edo funtzionatzen hainbeste ikusita. Baina, bueno, gaur ja lasai ikusiko du. Iristen da momentu hori izaten duzuna, jazta. Sortzaileak pixkat astu nagoaz zarete. Ez dakizu noiz bukatu, noiz etenaria. Erresa da. Zinemaldiaren deadlinean. Zinemaldiak esaten zuen, hau darkeneko eguna, hor ja, jazta, montaje definitibo. Ni desiatzen egon, egin egoteko, atzo ikusi nun pelikula, eta gaina zordi, kritika bat, baina jak hemen dauden, utziko diazu galdetzen. Igual gauza oso konkretua dira, baina asko gustatu zait pelikula. Aldeotik,
galdetu nahi nizuen, bueno, irutzei baudela erabilera desberdin asko pelikula, aldetik kolorean erabilera, hizkuntzaren ere asko gustatzen zait. Ebez Loretok nola lazkao, berez lazkao tarrez, edo bueno, baude horkeinu batzuk, niri magikoa iruditu zait bien arteko elkarrizketa igeldon daudena adibidez. Elkarrizketa asko daude pelikulan, asko, baina sentsazio daukat gauzak garrantzitsu guztiak ez direla hitz horietan esaten. Ez dakit zenbat kostatu zaizun elkarrizketa horiek egitea, eta gero hizkuntzaren trataera hori, ez? Hasieran, ezagutzen dienean, euskeraz egiten dute guztia. Baina urte batzuk geroago, batez ere azkeneko, bueno, spoilerrik ez, baina etxean eta hitz egiten dutenan, gazteleraz egiten dute dena. Orduan ez dakit hori hizkuntzarekin ze garrantzia bilatu diozu. Hor spoiler ditxo bat hor badijo, Ja, zer egan Baina kolorea sartu. Twitchen editatuko dugu. Ez, ona da. Spoilerra. Ez spoilerra. Ez que gaina kurioso da, Inigoen euskera goierritarra da berez, gu goierritarra da horregatik. Eta Loretona Donostiarra. Eta justo alrebesko bideen dute. Okurritu zitzaion gauzak errex hartzea. Milazkautarra bihurtzea eta berai. Bai, errexago. Eta zein zan galdera hori? Ez, hizkuntzarekin, iruditzen zait, hizkuntzak baduela ere bere garrantzia hor, pertsonaietan, gidoiean. Bai, osea, markatzen du nolabait iragan hori eta orainaren diferentzia edo hartu dituzten, o hartu ez dituzten bideen eta bere gaurko bizitzen diferentzia, ez? Bai, beste gauza asko bezala, dikotomia asko daude, pelikulan, ez? Zuria eta beltza, ez? Koloreak, ez koloreak, iragana eta oraina, bi pareja, bi hizkuntz, ez? Baina baita oso naturala da horrela pelikula bat itean, nire ustez, hola egin behar dezu gaur egun, ez du zentzurik dena euskierak izatea, ez dena, ez? Nik uste hola mugitzen dela jendeak aletik, ez? Pelikula Donostian egin duzu, hemen errodatu duzu hein handi baten esango dugu, zu Donostiara zara, Loreto? Deskubritu duzu Donostiko alde berririk pelikula horre batzen, ez dakit, lokalizazio bat joan zara eta ez dakit nora grabatzera eta, ostras, nik ebaluen ez dagutzen? Ke ba, eske nik uste, karo, Donostiara aukeratu ditun lekuak dira denoi gaztetatik markatu izkiuten lekuak, ez? Ikasi dugun unibertsitatea, nun egoten ginen atxaldean, kaleak, osea ez dakit, dia guretzako oso leku bizituak, orduan alde hortatik ez, baina bueno, beste begi batzuekin begiratu ditut. Bera, jari da kenua egiten, Inigok ja zerbait deskubritu du. Pelikula berrodatzen. Lehen esan dut beste elkarrizketa baten, iragana prestatzeko, gaztea prestatzeko motorra asko hartu nun, baina motorra hartu nun, baina ez beti bezala puntu batetik bestea juteko, baizik eta mantxo eta sentsazioak bilatzeko eta ibiltzeko. Balea bezala ibiltzeko. Balea bezala ibiltzeko, espiritu horrekin ibiltzeko. Bale. Guain kontura hori. Guaintxo kontura da, perfecto. Gauza hori atatzen. Eta orduan, sin rumbo, eta topatu ditut etxe batzuk. Eta, nola, etxe batzuk. Ez que, claro. Gauzara prezio ikustera eta hori. Zertako. Zertako. Ez baino, osea, hemendik ibiltzen bazea, erdialdetik, bakizu. Area romantika, idealista. Area romantika, tal. Baina ez, beste leku, Aieten edo, Miramon ezagune da, ez? Baina ez, leku ez ezagunak, da, ostra, de repente hemen, erdi baserri, hor etxe bat dago, kaguela letxe. Edo, nola esaten da, euskara ez da esaten da, atikos? Bai, hori da, bai. Azkenengo pixua. Azkenengo pixua, nik... Gambarak. Gambara. Guain izan naiteke guia turistiko de azkenengo pixuak. Eta... Kriston turra. Hasi da zuzen, ez dakizten matiza egiten, familiarteko rollo hau nola dara mazu zuek? Damutu zara berarekin lan egiteaz edo nola da... Nire partetik oso ondo ez dakit zure psikologia nola bukatu. Ez dakit nola bukatu zure psikologia, baina... Oso ondo. Igual gintonikaren ostean gauzak aldalitu. Oso errez. Ez que, a ber, denok gea familia ez dela, ez? Karo, denok zautzea. Loreto eta guainera pila bat zautzen gea, Aitor, denak, ez? Alejandra, Alex. Aitor gidoilaria bide batez, Harry Potterren euskarazko... Alex gidoilaria Harry Potterren euskarazko agotxa. Never forget. Aurregatik hartu guen. Ez teoz espeziala izango zu. Bai, behazan, bai. Eta Loreto, zer moduz gala aurkezpena, lehen Jonekin baita hitz egin duzu, eta, karo, ja galdera hori ingo zizuten 10.000 aldiz. Baina, karo, noiz esate dizute zuri dagokizu irekire ekitaldia aurkeztea. Zenbateko tartea dauka zuri prestatzeko? Hontan nahiko justu, denbora. Aurreko astean? Gutxi gora bera.
Bai, eman ziaten lehenengo gidoi bat aste bete lehenago, baina gero gidoia aldatzen junda. Bueno, gauza hauek, zuzeneko gauzak. Gutxi, denbora gutxi. Denbora gutxi. Nahiko nuke denbora pixka gehiagoki, baina bueno, gauza hauek ere, karo, azkenean antolakuntza pila badagorratzean, eta orduan, bueno, pues... Ja, normala. Bueno, pelikula ikusiko dugu ja pantailetan edo ja zineman ikusiko dugu bendik aurrera, badaukagu data konkreturik? Oraindik ez dago data, eta oraindik bidetxo bat egin behar du pelikulak, atzerriko festivaletan, nahi dugu bide izatea, eta baina, bueno, aurten iritsiko da pantailetan. Oraintxe bertan proiekzioan da, hau ezin dugu eman jakina, hau ja izango zen bestela primizia totala gure Twitchen, zuen pelikula matea. Gelditasuna ekaitzean, Alberto Gastesi gurekin, Iñigo Gastesi, Loreto Mauleon eskerrik asko tortzeagatik. Zuei. Zorterik onena. Mila esker. Eta gero bat arlanen elkar ikusiko dugula. Seguro. Gero arte. Itxuengo zaituzte. Bueno, gure Twitcha, hau da saltxa, hau da hemen gertatzen dena, eta jendea paseoan doa, sartzen da, alde egiten dute, eta guk hemen jarraitzen dugu zuzenean. Joko dugu, ez dakit alfombra gorrian, karo, esan dugu Jon bakarrik zegoela, eta alfombra gorrira joko dugu ziztu bizian, ea hor dugun Jon uneotan zain, ea Jonek kanpoko giroa erakus dezakeen, ea, igual, jo dezakegu Maria Kristinara. Ze Maria Kristinan, akaso jendea ikus dezakegu famatuen zain. Jon hor zaude, arratsaldeon beste behin. Igual ez dago. Zer modu zaudeten? Bueno, esan bezala, bai, hemen hau. Oain txamarrakin ze ozten hasi da, eta, bueno, nik hotza dakat. Bueno, arealdeaka muitzen saiatuko gea, kontua da ez dakaula estaldura oso ona momentu hontan eta gian konexioa juten zaigula momentu batetik bestea. Ordu, ba bueno, ni jarraituko eta bertze gertatzean, ados Ibon. Bueno, bitarten, hemen ez da inor ikusten duzue, hau dagoeneko utxutxik dago, eta ba bueno, jungo gea Maria Kristina aldea, ea ze ikusten dugun. Entzuten aldiaztu Ibon? Fenomeno, jo, fenomeno, bai. Vale, claro, ez dakigu konexioa araño iritsiko den. Bitarten, Segi. Nik uste Harry Styles iritsiko dela, Bizkanaka, honeak anato. Jon, hori ideia ona. Gaizak eman du gure gaurko Twitcha amaitzeko idearik onena. Zure ezkerretara, begira, hor justo zure atzean, begira atzera. Nor dagoen. Bai. Esango digu Xordi lankideari pixkat eskuinera mugitzako kamera. Hortxe. Eskuinera mugitu kamera nahi pixka dugu amaitu, azken plano honekin, zu Harry Stylesekin batera agurtzen gaurko Twitcha. Ea posible den. Venga, ezi hori pasabarko duzu eta hori dena. Bai, segi. Bai, bueno, bai. Bitartan abestuko du. Watermelon sugar. Hor da, Ion? Watermelon sugar. Hori da. Eta Harry Stylesekin eta Jon Fernandezen irudi ederronekin gaurko Twitcha amaituzet emango dugu. Jon, eskerrik asko, hemen gozu musu bat eta amaituko dugu gaurkoa. No te preocupes, querida. Ez que dena perfecto, hau gidoian zegoen dena. No te preocupes, querida. Ez arduratu, Twitcha perfecto atera delako. Eskerrik asko, Jon. Agur ez daitzeu. Hala, agur ni Harrykin gaten naiz. Hori da, Gaizka Izagirre, eskerrik asko gaurkoa. Zuri, eskerrik asko, mila esker. Gure Twitcha zoragarria, eta larun batean bueltan izango gara. Larun batean beste hainbeste, itxiera ekitaldia hemen emango dugu Twitchen zuzenean, Gazteako profilean, izena eman arpidetu hor nahi zaitugu hau guztia jarraitzen gure abentura berriak, eta parte hartu gure zozketetan, itxiera ekitaldian bertan, Tabakaleraren lote hori banatuko dugulako, ze hau guztia, Gaztea, eta Tabakalerako bideoko lagunekin sortu dugu abentura guztia. Eskerrik asko ikusteagatik, ondo ibili. Aio!